Oso ondo bai. Gondo gaude bai, lasai. Zondo zaude ezta? Ados, itxaron apur bat, Ide, eman musu bat amamari. Amama, musu handi bat. Nik ere maite zaitut. Agur. Aita, amamaren etxera joan nahi dut bazkaltzera. Apur bat itxaron beharko dugu, Lide. Zergaitik? Amama belauneko minez dago. Benetan, gaizki dago? Ez kezkatu, ez da larria. Min apur bat. Sendatuko da orduan? Ba, hoxe, atxeden apur bat behar du. Aita, opari bat egin nahi diot amamari. Zoragarri, sekulako poza emango dio. Ideia bikaina, Lide. Baina ez dakit zer oparitu. Ea, pentsatuko dugu. Bomboi batzu, gozo-gozo. Txokolatea etzaio komeni, zaindu behar du. Lastima, beste zerbait orduan. Zapi bat, dotori janzteko? Beste zapi bat, pila bat ditu. Arrazoi duzu bai. Badakit, lore bat. Ederto, ze ideia ona, Lide. Loreak oso gustoko ditu? Larroza bat. Edo krabelinak ere derrak dira. Eta margaritak. Lora dendara joango gara dos. Bai, dendariak lagunduko digu. Eta nahi baduzu, txartel batean zerbait idatzi. Idatzi, zer? Esaldi polit bat, asko gustatuko zaio. Amama oso polita zara. Zer iruditzen zaizu aita? Negartz hasiko da ziur. Negarrez? Triste? Ez, unkituta. Ederto.